izan baina, 3 terdiak aldera, zuen etxera etorri gera motorra martxan jartzea. Berandu baino motorrak martxan ipini ditugu jada, Milagrosen etxen eingo deu lenda biziko parada. Azkariona izan denean, hobea bazkal ostea, oraindik asez bazerate, bubilo gera postrea. Postrerako kuadrilla latza, etorrita ala fede, naiz lehendik nahiko jende bazegon gu etorri gadere. Garaiz nahi gendun baino, asko kosta zaigu hasten, kuadrilla dana ezinik aizan estribilua ikasten. Nola mailan jarri diguten gozo eta postrerikan, bokadutxoat egingo dugu, pajarako aurretika.